Eusko laugarren mundu konferentzian adostutako akordioek Gaur Amurrioko kaleak hartu ditugu berriro ere, martxoaren 8an, fasismoaren aurrean ausardia feminista eta aliantza feministak aldarrikatzeko. Bizi dugu testu inguru reakzionarioaren aurrean, uste dugulako, garrantzitsua dela, bai eskumatik datorren olatuaren aurrean, baina baita ezkerreko mugimenduetan penetratzen ari diren feminismoaren aurkako mezuak borrokatzea eta aliantzak egiten jarraitzea. Bai, gu baita ere egingo dugu bazkari bat emakume guztiak elkarrekin egoteko. Amurrio emakumeen sarea gaude eta emakume guztiak txartzen behar da. Eta bai, manifestazioa, bazkaria eta borroka baita ere.